Kaixo, entzule maiteok, zer modu zaudete? Ongi etorriak hau podcastera, hezkidetza eta askatasuna uhinetan zabaltzeko podcasta. Kaixo, ongitorri hau podcastaren saio honetara. Gaurkoan arrazakeriaren gaia sakonduko dugu. Podcast saio hau asko disfrutatzea nahiko genuke. Lehenik geure buruak aurkeztuko ditugu. Gueneko Izagirre, Asier Sánchez, Ekain Biurrarena, Basagaitz Aginaga eta Marker Roilau gara. Podcastaren sarrera egiteko sustraiak abesteak aukeratu dugu. Haren esaneak gure gaiarekin baita egiten baitu. Abeste txertatzeko haren esei taldearen baimena behar izan dugu. Horregatik eskerrak eman nahi dizkiogu taldeari. Guk beste gai batekin lan egingo bagenu, berriz ere sustraiak abestia aukeratuko genuke. Oso balore politak transmititzen dituen abestia delako. Hori alde batera utziz, gure gaiari buruz hitz egiten hasiko gara. Hasteko arrazakeria zer den azalduko dizuegu. Guk gai honi garrantzi asko ematen diogu. Arrazakeria hainbat arrazoirengatik ematen da. Beste kulturei buruzko ezagutza gabeko aurreiritziak eta estereotipoak ekartzen ditu, eta kolonialismoak arrazaren zatiketa sortzen ditu. Jarrera arrazistak familian eta komunikabideen bitartez transmititzen dira. Askotan ez ezagunaren beldurrez. Gainera, botere egiturek diskriminazioa mantendu dezakete politikekin eta gizarte arauekin. Azkenik, segurtasun gabeko faktore psikologikoek eragite dute jarrera horietan. Mundu guztiak arrazakeriak duen arriskua ezagutuko balu, arazo gutxiago gonen litzateke. Askok gaiaren ezagutza baxua dutelako. Aspalditik kolonialismo eta politika kontserbadore sortutako egoera gizarte maila eta etnika desberdinak kaltetu ditu. Horregatik, ahotsa emain nahi diogu honi. Azken urteetan arrazakeria hainbat arlotan ikusi izan dugu, hala nola futbolean. Adibide argi bat, Iñaki Williamsi Bartzelonan gertatuko da, eta gai hau komunikabideetan jorratu izan ez balitz, orain ez ezaguna izango litzateke. Beste goera larri asko egon dira, gehien bat estatu batuetan. George Floyden hilketa izan da zaratatsuena, baina haren aurretik beste kasu famatuak egon dira, Rosa Parksi egindako bazterketa soziala bezala. Rosak gizartean zegoen bazterketaren aurka egin izan ez balu, gaur egun talde etniko zapalduen eskubide sozialak ez lirateke horren garrantzitsuak izanen, eta bazterketa normala izanen zen gaur egungo gizartean. Kasu hauek famatuak izan dira eta jende askok dakien bezala, gure egunerokotasuan ere gertatzen dira. Baina kasu hori ez zaie garrantzia askorik ematen. Horrelako kasu guztiengatik garrantzia asko eman behar zaio arrazakeriaren arazoari. Horregatik gai honi buruz podcast egitea aukeratu dugu. Egoera hori aurre egiteko eta pixkanaka mundua hobetzeko. Gai honi buruz hitz egingo bagenu, jazarpen eta arazo arrazista gehiago emango lirateke. Uste duzu ikasgeletan ongi lantzen dela gai hau? Nik uste dut ezetz, oso gutxi lantzen delako. Zuk zer uste duzu ekain? Zurekin ados nago, ez da jazer ez hitz egiten gai honi buruz eta garrantzia gehiago eman beharko litzaioke. Zer egin dezakegu hori aldatzeko eta honetaz gehiago hitz egiteko? Nire ustez, arrazakeria sufritu dituen pertsonen hitzaldiak egitea institutuan ondo legoke. Nik orain dela gutxi berri batean irakurri nuen Gipuzkoako SOS arrazakeria erakundeak ia 30 urte daramatzala tailerrak eta informazio saioak ematen ikasle eta irakaslei. Nik uste dut askotan ez dela bereizten, ea umeen gauzak diren edo egoeragarriak diren. Egia da, ez dakigu bereizten egoera larri bat umeen txantxekin. Gazten artean oso ugariak dira arrazakeria, baina txantxak direla esanez ezkutatzen dira. Hori bereizteko eta egoera hauek ez emateko umei honetaz hitz egitea proposatzen dut. Beraiek gauza horiek desberdintzen hasteko. Erabat ados nago. Txikitatik arrazakerian kontzeptua ezagutzen badute, arrazakeria kasuen kopura jaitziko litzaketeke. Guri DBH-en eragutzi zigute, estatu batuetan, sortu zela mugimendu bat, betzen eskubideak aldarrikatzen zituena. Bai, hau oso famatua bihurtu zen George Floyd hilketaren ondoren. Esanen nuke azken urteotan egon den mugimendurik garrantzitsuena izan dela. Mundu mailan ezagutzen den mugimendu bihurtu da. Mundu osoan zehar, sare sozialengatik oso mugimendu famatua bilakatu zen. Hashtag Black Lives Matter, baina zoritxarrez All Lives Matter mugimendua ere sortu zen. Enekok esan duen bezala, honekin lotuta eslogan bat egin zen, All Lives Matter. Hau izan estatu batuar zuriek bultzatu zuten eta Black Lives Matter mugimendua kritikatu zuten. Niretzat All Lives Matter mugimendua erruan hor bere buruari kentzeko modua da. Arrazakeriari lotuta dagoen kasu bati garrantzia kentzea delako.
George Floyden hilketa adibidez gorroto delitua dela esaten daiteke. Poliziak bere gorrotoarekin erasotzen duelako George, hau ere hil arte. Bai, gorroto delitua pertsona talde baten aurkako gorroto eta diskriminazio ekintza publikoak egitea da. Gehienetan haien orientazio sexuala edo haien arrazarengatik. Beste kontzeptu garrantzitsu bat arrazakeriaren inguruan egiturazko arrazakeria da. Arrazakeria modu sistematikoan ematen denean esaten diogu horrela. Hau da, arrazakeria zela behin gertatzen, askotan gertatzen dela baizik. Hau lotu dezakegu Nafarroako SOS arrazakeria erakunde esan zuenarekin. Haien esanetan egiturazko arrazakeria dago eta honek eramaten dituela erasoak, diskriminazioak eta eskubide urraketa jasatzen dituen pertson asko bizi izandako salaketak. Nik askotan entzun izan dut xenofobia hitza eta oraindik ezakit zer zehazki den. Nik badakit, xenofobia atzerritarrei, beste talde etnikoi eta kultura desberdineko pertsonei gorrotoa, bazerketa edo fobia eragiten duen aurreiritzi bat da. Hobe ulertzeko, xenofobiaren adibideon bat hau izango litzateke. Afrikatik bizimodu hobe baten bila edo bizitza duin baten bila baliabiderik gabe datorren jendea ez onartzen. Beste kultura batekoa izateagatik edo besterik gabe hemengoa ez izateagatik. Bai, gaur egun immigrazioarekin arazo handiak egoten ari dira Europa mailan. Herrialde askotan immigrazio asko dago eta gobernuek ez dakite zer egin. Uste dut kanpotik datorren jendeari aukerak ez ematea xenofobia dela. Bai, langabezian dauden pertsonen arteko unekotan ere ikus daiteke. Atzerritarren 15,7 langabezian egon da 2024an. Bertakoek baino 5 puntu gehiago. Arrazakeria kasu desiente ere badira. Nafarroan hilabetero 12 kasu gutxi gora bera. Beraz, esan dezakegu nafar gizartea arrazista eta xenofoba dela? Bai, datu hauek aztertuta ondorioa batera dugu. Baina arrazakeria kasu guztiak salatzen aldira? Bilatu alduguna kontuan izan da jakin dugu ez dira kasu guztiak saratzen. Saraketa gutxi daudela kasuen alderatuz. Iaz jasotako kasuen 40% emakumeak izan ziren. Salaketa jarri zituzten 40%, 40 urtetik behera zituzten. Eta 39tik egoera irregularretan zeuden. Datu horiek harrigarriak dira. Irakurri dudan artikuluan arrazakeri kasuen 3/4 diskriminazioaren eragila administrazio publikoa izan dela jartzen zuen. Polizien jardueren salaketen 6% eragiten dituzte jartzen zuen. Dena kontuan izan da esan dezakegu gaur egun arrazakeria desente dagoela eta arrazakeriarekin bukatzen saiatu behar garela. Guzti hau esan da, espero dugu informazio egokia eman izana eta orain gai honi buruz gehiago jakitea. Agur bero bat eta hurrengora arte. Hau izan da guztia eta hurrengora arte. Agur!